2015, aurtengo urtea. 2015, 2015. 20 gehi 15, bardin 35 urte, bertsogintza bitarte, ibili gara 11, plazatan hartzen parte, 80 hasi ginen, gero egin elkarte, orain eskara ibiltzen, goi mailatik aparte, eta jarraitu nahi dugu, indarra dugun arte. Bertsolari artistak sortzen, taitza bihurtzen arte. Bertsolari artistak sortzen, taitza bihurtzen arte.